Ospitaleko korridoreak hutsik daude. Gaixoen zaintzan ari biren mediku eta erizainak eta garbitzaile gutxi batzuk soilik gurutzatu ditugu bidean. Maria Angeles Galardiren bilagoaz, beñaten pazientea da. Loarekin arazoak dituenez, medikuek bere loaldia behatu nahi dute. Gaur, ospitalean egin beharko du gaua. Bueno, pues niri gertatzen hau. Nik ikusten dut nire burua txolnekatua. Sartzen naiz oilean eta lo pilo bat egiten dut. Zenbat lo egiten duzu, zenbat ordu? Asko, sartzen naiz gutxi gora bera, marterdiak 11, 10 hortan. Eta goizeko 11 arte. Sekolo. Asko da hori, Asko, pilo bat, sekolo. Baino, altxatzen naiz nekatua, txolnekatua, lertua, fundamentorik gabe zer egiteko. Hori, normala da, ez da normala? Normala ez da, porque ordu asko hainbeste ordu lo egin da negauta jekitzea ez da normala. Orduan ikusi behar da zer gertatzen zion eta zergatik. Nola egiten zaio aurre horrelako kasu bati? Etortzen zaizu, zure kontsultara, eta ez da, zeren terraza hartzen zaio, ze pistari begiratzen diozu? Lehenengo galdetu behar zaio, zurrunka egiten duen, momentu arraro egiten dituen, eta horren arabera probak erabakitzen ditugu. Bere kasuan oso argi ez dagoenez, ja probari kompletu eskatuko genioke, ez polisonografia bat, ikusteko loaren kalidadea zemuzkoa den, gauean zer bekertatzen duen, eta horren arabera diagnostiko bat egiteko ez. Maria Angeles, askotan ez zinen etorriko medikoaren gana lo egitera, ez? Ez. Bueno, ondoloin esan barko dugu, ez da? Noski. Ondoloin. Eskerrik asko. Loarekin arazoak dituzten pertsonen loaldia aztertzen dute unitate honetan. Maria Angelesi polisomnografia izeneko proba egingo diote. Loaren azterketa konplexuenetako bat da. Loaldian zehar gerta daitezkeen asaldurak behatzen dituzte proba honen bidez. Horretarako, hainbat sentsore jartzen dizkiote pazienteari, patologia ezberdinen sintomak izan daitezkeenak identifikatzeko. Buruan jartzen dizkioten sentsoreen bidez, garunaren uhin elektrikoak jasotzen dituzte. Seinale hauei esker, pazientea esna edo lo dagoen jakin dezakete, baita loaren zein fasetan dagoen ere. Kokotxaren mugimendua jasotzen du beste sentsore honek. Pazienteak hortzakik gehiegi estutzen dituen edo masailezurran nola mugitzen duen jakiteko baliatzen dute. Hanken mugimenduari jarraipena egitea ere ezinbestekoa da. Hainbat gaixotasunen sintoma argia baita horien gehiegizko mugimendua. Aparteko arreta eskaintzen diete proba honetan arnasketa asaldurei. Behatzean jartzen dieten neurgailu honen bidez, pazienteak une oro odolean duen oksigeno maila zenbatekoa den jakiten dute, baita bihotz daupaden maiztasuna ere. Pazientearen arnasa, aire fluxua ere neurtzen dute, zurrungak eta apneak aztertzen dituzte horrela. Sentsore horiek biltzen dituzten datuak sarera bideratzen dituzte. Ondoren, medikuek datu horiek interpretatu beharko bituzte diagnostiko bat egin ahal izateko. Datu ezkain, medikuek pazienten loaldia irudibidez ere jarraitu ahal izaten dute. Gelan dagoen kamera batek grabatzen baitu, gauean zehar gertatzen den guztia. Maria Angelesen loaldia behatzen hasteko ordua da. Hor dago Maria Angeles, lo gozoa esaten da, euskaraz ez da, baina ez egi seinal hauek iruditan ikusten duguna baieztatzen duten, ongi lo egiten ari dela. Orain hemen, hau da polisonografian ikusten duguna, orain ikusten dugu lotan dagoela. Seinale hauek esaten dute? Bai, hemen garuneko uhinak izango lirateke eta hauek esate dute orain bertan lotan dagoela. Goiko bilak begiak izango lirateke, beltzez dagoena garuna, marra ikusten dugu gorrila
kokotxeko mugimenduak izango lirateke, eta hemen ja gorrizta urdinez daudenak da bularreko mugimenduak dira. Oxigenoa ere neurtzen dugu eta hankeen mugimenduak. Oain ikusiko dugu justo nola esnatuko den eta aldibidean hankak mugituko dituen. Begiratuko du, ia? Oraintxe bertan, ikusten dugu nola mugitzen den. Horrek esan nahi du esnatzen ari dela edo esnatu egin dela. Hori da. Ikusten dugu esnatzen ari dela, esnatzen dela. Esnatzen jarraitzen du. Jarraitzen du. Pixke bat horrela bote prontuan diagnosi bat bota dezakezu? Nik esango nuke insomnio bat duela. Loa mantentzeko insomnio bat. Arazoa da hori, ezin duela lo hartzen duenetik esnatu arte dana mantendu. Esnatzen jutzen da eta horrek probablemente hori izango bere. Kosta egiten zaio berriz ere lo hartzea. Grafikoa normaldu da, ez? Dirudi berriz ere. Esan nahi du lo hartu duela, baina gertaliteke bainat esnatzea, inkonsienteki, esnatze momentu hori izatea. Hemen ikus ditzakegu esnatze txikiak egon daitezke, 3 segundukoak, ametsa gutxi egiten da, berez esnatu egiten da, baina bere ez da hartzen. Berak uste ez da konturatzen esnatzen denikan, berak esango luke ondo lo egin duela, baina esnatze txikiak egon daitezke eta berez jabetu. Baina mikroesnatze horiek ere ondorioa dute, ez da? Bai. Nekean. Bai, klaro. Gauza bat da, denbora luzez esnagotea eta gero esnatze txiki horiek efektu handiak itzen dute. Kaltegarriak. Bai.